Mehatxua dauko gordeta zuentzat, non, hemen tartien. Tartien, badauleku zuentzat, deitu guztiei, Miluze astera goaztelako. Neskak ezinbestekoak zarete, gure lehiarekin jazteko. Bueno, 8. saioa dagoeneko. Zemouz? Ondo. Ondo, eta hobetzeko gogoz, 1.027 euro dagoeneko zuen markagailuan. Maia Inoa eta gaur helburua? Pixka gehiago behintzat. Oso ondo, ongietorri. Helburu berriekin, saioa eta ziortza ere, kaixo bikote? Aurrekoan aurrera egin zenuten. Larri, ez du ginen, desenpatea ere izan genuen, baina aurrera eginda. Ez zuen asmoa, saioa, 50. urteurrena alako bidai batekin edo ospatzea, ezta? Horregatik sakua behar dugu bai edo bai. Sakua behar duzue, asmoa baita nora joatea? Ez dakigu. Sakuak ematen duena. Sakuan arabera. Urrun, behintzat. Eta bezala Ilaski ziortzak eskatu dit gaur saioa asterako, aldarrikatu nahi duela bere naziotasun bikoitza, aipatu genuen hemen, erromokoa dela bera, baina... Gazteizen bizi naiz. Eta Gasteiztarra ere bazara. Gasteiztarra ere baina. Erromo eta Gasteiz, bi herriak zure alde. Danak. Animo beraz, bikote? Eta Joritzeto Hierro, ongietorri, mutilak ze moduz. Bueno, 2. aldia, Miluzen, bai batentzat eta bai bestientzat, banatuta etorri zeineten aurrekun, orain batera, anaiak. Eta hundik, Joritz, zelan animatu zarete? Bai, lehen dio recuerdo politxegen duken, eta esan nion haber animauko zan da, venga, ba. Ala, torri. Eta Oier, animatu zara? Bastante confirmada, mantzina. Abai, Venga, Oier, azkenen formulario dana, peak betezian. Venga, bazen. Eta gainera, esan dute Ilaski, aurretik etorritakoan beste bikotekideak ez ote ziren hain diziratxuak ere. Oize pretu esan, Barkatu, ezin zen esan. Oso honak bikotekideak ere munioak, Joritz Oier, ze ondo, etorri zaretela, ongietorri. Eta hemen, gaiontzean dizdira alde guztietan, goazen gozatzera, Miluze astera doa! Bueno, pareak osatzen, hasiko dugu gaurko lehia be bai. Bueno, errekak, askotan jakitzen dugu, neskak non itxasoratzen dien, ezta? Bueno, jokua ezberdin egingo dugu, sorburua non duten. Ibaiok galdetuko dugu, nordu maira? Ni. Badu maili, esan dako ibaiak alde baten, eta ibai horien sorburua non dagoen, asmatu beharko, guazen denpora. Urederra. Bakedano. Bai? Oria. Zegama. Zondo. Bidasoa. Erratzu. Butroe. Urdazui. Ez. Urumea. Urdazui. Urdazuri. Urdazui. Apa Inoa. Ibai. Butroe. Ezkurra. Kontuz? Urumea. Ezkurra. Vale. Sartu da. Askotan aldea ere izaten baita, provintzia batean sortu eta bestean itxasoratu. Urumearen kasua horixe da, Ezkurran jaiotzen baita, Donostian itxasoratzen bada ere, Bidasoa eta Erratzu ondo lotu ditugu, Urdazuri eta Urdazubi ere bai, Oria Zegaman jaiotzen da, Gipuzkoako ibairik luzena bide batez, Butro eta Morga lotzea falta ditzaigun, eta Urederra eta Bakedano, ze leku polita bide batez, markagailua ere oso polit, 50 puntu zuentzat! Saioa ziortza zegoen txanda orain, pareak osatzeko, esan dugu hemen dirutsua bila datoz neskak beste bidaitxu bet autopalitzeko, zeuei, kuadrilekoei eta bar. Uarte batera, esate baterako? Posible bada, bai. Uarte paradisiako batera kubara edo, pentsa? Aize ondo. Uartekin egingo dugu jolas Euskal Herrian geratuko gara. Nordu maira? Ni. Ziortza hartu leku mesedez. Euskal Herriko uarteak, ez dain handiak, klaro, hemen tamaina ezberdinak dauzelako. Bakoitza berean, bai. Uarte hauek, non dauden, lotu beharko. Guazen denpara. Esan, ziortza? Esan ozen? Ai, pargatu, Suatza. Hori da? Suatza... Arrauz Barrundia. Zondo? Izaro. Lekeitxo. Kontuz? Bermio. Santa Clara. Santa Clara, Lekeitio. Ez? Izaro. Bermio. Bai. Zorrotzaurre. Bilbo. Garraitz.
Endaia. Iruakatx. Dunbarriak. Eta denbora bukatu da, zorionez, akaso, akatsik ez genuen egin nahi eta Garraitz eta Lekitxo lotzea falta izan zaigu. Marearen arabera, oinez ere joan daiteke bertara. Santa Clara da Donostiako uarte famatua. Izaro, Bermeon, mundakarrei bezarkada bat, bada. Zuhatza, Arratzua Uharrundian ondo kokatu dugu, bide batez untxien uartea esaten zaio, untxi asko egongo delako. Edo, Zorrotza Aurre Bilbon, uarte artifiziala, eta Dunbarriak bikiak diren bi haitz hauek Endaian kokatu behar ziren. 3 puntu ditugu, ondo, 30! Hala ere, uarte askotan egoten di untxiak. Bai, ez da? Bai, benetan. Bai? Bai. Gustokoa izate dute? Bai, untxi beti ja soltat, bueno, bi. Soltaten mazu zen, ja... Ja, gehiago ere, bai, ez da? Horti aurrera ja, segulako festa, bai. Erto, Joritz oier zegoen txanda, bikote ona egitearen garrantzia, azpimarratu dugu lehen, anaiek osatze dute bikote ona. Bikote onak egin beharko ditugu, azte parean bebai, nordu maira. Ni. Joritz, hartu leku mesedez. Bikote gastronomiko paregabeak osatu beharko ditugu, oier. Alde baten elementu bat, bestien bestie, eta ia zer zerekin. Lotzen dugu, guazten denpora. Gazta, Irasagarra. Osondo. txokolatea, Zurroa. teila, Zigarrotxoa. Bikain. mamia, Zia. Haupa? marrubia, Zene gaina. ukondoa, Gurea. Haupa? Lasai, Abiatu eta bukaeran arte zuzen. Pare bikainak denak ere, mamia eta eztia, azukrarekin nahiagonik. Nik bai. Bai, ez da? Txokolatea eta txurroa, ona, teila eta zigarrotxoa, gazta eta irasagarra, sagarrotegietako ezinbesteko bat, marrubia eta esne gaina, ze ona, esne gaina, batez ere. Eta ukondoa eta purea, Garagardo azoketako protagonista, eta ze parea, Joritz eta Oierrena ere, 60 puntu! Oso, no! Isilik orain, eta Mai eta Ainoa, ondo konzentratuta, Nahori dut gaur. Bai. Baizta, bereziki helburuak argi finkatuta ekarri dituzuela. Nork hartuko du lekua? Sondo? Ainoa? Goazen ba? Ea konzentrazio hori guztia baliatzen dugun, puntu guztiak lortzeko. Hortxe kontzeptuak, denbora. Marrazen hasiko gara orduan. Itxasuntzia, txalupa, bale? Bikain. Ikasi, azterketa. Zora garri. Garbitu, jaboia. Mantxa, jaboia. Tanta, ez. Jaboi konkretu bat, jaboi txuri bat. Jaboi txuri bat, ez dakitzen den jaboi txuri bat. Legia? Bai, osan da, lixi ba. Osondo Mai, Sakatu? Aukeratu. Ainoa, sakatu? Txerria. Antzekoa, basurdea. Ez, txerrikumea. Irakurri ondo, ba ez bada. Txerrikumea, basurdea, kotxiniloa. Etengabe esaten diegu, hemen geratzen diren lehiakidei, zuek probatu, Tamaik esan du, txerrikumea ez, kotxiniloa, ez da ere, mamuta zen, Bai, elefantetik gertuago igual, basurdetik baino. Pentsa bet, garai bateko igual, Bai, ez da? iza eta, bueno. Ez dela ondo, Ondo, oso ondo. 60 puntu neskak. Ikain! Saioa eta ziortza eta saioa. Zuek oraindik igual oiturak ere duzue erabat menderatu, baina nork hartuko du lekua? Ondo, saioa, goazen Mamaira. Eta ziortza, Maik egin duen moduan, bota proposamenak, alako batean batean sartuko data. Ja. Bai saioa, hortxe kontzeptuak, animo, eta denbora. Sakatu bat.
Ea, Imintzio kasiko gara? Ai, izango dute. Bai? Ziortza? Viola, violontzeloa. Venga, bero. Viola, violontzeloa. Txikia, violina. Ez? Ez da txikiagoa? Dia. Arpa. Ez. Ez da arpa. Saxofoia, ez da. Gitarra. Segi. Ez da, ukelele. Sakatu beste bat. Aria, betaurrekoak, bota, lurruna. Ondo saioa. A ber. Bai, ziortza, zer da hori? Ropa, jantzia, estanda, esperimentua, kimikaria. Bai. Bikain! Arria. Nio. Pena, denbora falta izan zaigu, jakin nahi genuke, zein ozezen bideo hori. Ni be bai. Saioak ere zerra bat. Zer da? Zerra, eta, bueno, goa zerra bat bizka bat abstraktutik eta jota, eta, baina kimikaria azkenean, irakaskuntzarekin ere lotu dugu, nola bait, eta... Venga, 20 puntu zuen markagailura. Bai ez da, xerra eta zerra. Erto. Joritz eta Oier, bi anai, bikotekide txarrez ja libratuta erabat. Orain galdera, zein da honena Imintzioka? Joritz? Honena, txekiat, oin Bueno, joango dena bai baitzat. Oso ondo hartu lekua. Bai, ze berat ematu zen, joan berra haugagu. Orain, Imintzioka ere az da bila bera. Ondo? Joritz eta Oier, hortxe kontzeptuak, Guazen, demora. Sakatu bat, aurrena. Bria? Etxea, lainoa, farolea, globoa, zerue, eusie, Bero. ilargie. Oso ondo, ilargia. Marrazki bat. Espaini, Euskal Herrie, Bizkai. Oso ondo. Bizkaia maite. Lainoa, ebie, ardie. Hori bai. Eta denbora daukagu, Apa Joritz. Venga. Soinekoa. Oso ondo. Dantzari, salun. Bueno. Saluneko... Zerdari. Kabaretea. Kabareta! Esaizu eta artista. Bai, pena, Oier, denbora asko bai geneugan, urrengoan luzatu pizka gehiago. Eta segi dezala dantzan. Gure hobe beharrez, noski. Laura, oso ondo, largoi puntu. Hirugarren proba, hitz eskutua. Ateioka, aldetxuek markagailuetan, ni esan gatzen den hirugarren proba hau eta gero, nortu maira. Mai, badue. Ainoa, hitzak asmatzeko prest, eta guazen, denpara. Kenketa, geiketa. Azpeiti, Gipuzkoa. zuretzat, Herria. Antzekoa, Aioterria. Bikain. txoria, Egaztia. txikia, Txolarrea. bestea, Hormatxoria. koplak, Txantxangorrea. paso. Ekaitza, Rumoia. Oso ondo. COVID, Emberetzi. ahoan, Proba. ahoan, Estula. tapatzeko, Eskua. bestea, Maskarilla. sinonimoa, Musukoa. Oso ondo. Erretu izan dugu, musuko abera bezala, ahoan hortxe mi puntan, baina aurretik geiketa Jaioterria, trumoia. Hau Azpeiti, segulakoa. 60 puntu! Saioa zigortza hitz eskutuan aritzeko gunea izango da, nordue? Venga, saioa. Badue, saioa, eta ia zigortza konzentratuta egiten dugun ariketa, eta aldeak murrizta lortzen dugun. Hau saioa, guazen denpera. Zirkoa, Payasoa. estalpea,
Karpa. Oso ondo. Kain. Zukua, Laranja. esnegaiarekin, paso. Argazkia, Kamara. norbera, Modeloa. aintzinekoa, margostu, Bi segidan izan dira, kontuz. Hau. paso. Estarria, Mina. azkarra, Horri, saioa. Eta gertatu da gauza bitxi xamarra, bi hitz segidan esan dituzu, urrengo kontzeptura paso egin dugu, eta zuk paso esan duzu, aurrera jarraitu dugu. Geratu gara, karpa azpian hori bai, karpa zuzen erantzun da, 20 puntu! Joritz eta Oier, ez dakitxe egin duzuen jolas. Hitz eskutuak eta asmatzen, etxetik. Zeo zer haitu gea. Zer? Bale, nordu maira. Joritz gehiago beti, Nordu maira. Zein iruditzen zautu. Joritz Bueno, berben inguruan egingo dugu jolas, eta hortxe eskutuak da daukaguna asmatu. Hau mutilek, denpera. Kotxen, Egidaria. Ikain. Oso ondo. troskaetako, Kazaia. mendin, Hartzaile. estalaktitak, Koba zulo. sinonimoa, Koba. sinonimoa, Leizea. sinonimoa, Leize zuloa. Ez. Estat. paso. Word, Windows. paso. Yogi, Hartza. Oso ondo. Ondo. Pena, esan ditugu, adira ia guztiak, aitzuloa. Aitzulo. Aitzuloaren mitoa eta bar. Enekin horrenbeste sinonimo. Bai, denak ikusi dugu. Kobazuluak, ondo. Eta librean oso polita, Joritzek hitzezkutura jolasteagoan, imintzio batzuk ere, egite dituela. Ikusgarria benetan, beho dizuela, 40 puntu! Biguaren berben aurretik, markagailuak nola duten ikusiko dugu onde 70 puntu bildu dituzten Maiek eta Inoak. Saioak eta Ziortzak 70, Joritz, Oier, 109 puntu zuen markagailuan. Eta tribuaren berba datoz. Betiko moduan, erabaki horrak izan daitezkenak aldeak daude. Ia baten bat, asmatzea lortzen dugun. Mai, zaurekin hasi? Bat lehenengo taula, denpora. Nagia. zirina, Nagia. Nanariontzia. Saioa? Nagia. txerbela, Nagia. Arkuzina. Joritz? Nagia. parramutxitxa, parramurritxa. Nagia. Zotala. Odolbakoa, Ermuan. Txerbela. Bai? Nagia. totala, Odolbakoa, Ermuan. nanariontzia, Ipurtarina, Bizkaian. arkusina, Nagia. Totala. Odolbakoa, Ermuan. Nanariontzia. Ipurtarina, Bizkaian. Zirina. Bai, maldangora, bereziki taularen hasera, Nagia Zotala zela ikusi dugun arte, Odolbakoa Ermuan Nanariontzia, eta horiekin geratu gara, Mai eta Ainorentzat 20 puntu beraz. Saioa Ziortzan. Asmatu beharko. Guazen, saioa, denpora. Urrutiratu. aldera egin. Korta ikullua. Aurizberrin. Bedezia, Urrutiratu. Aldera egin. Korta ukullua. Aurizberrin. Estrabilia. Txerriki jana. Zestoan. Mariskada. Gehiegizkoa piloa. Berri zen. Deskalabrua. Euri jasa Nafarroa berean. Euri jasa. Zurrupita. Hilerria. Zimitorioa. Medikua Zuberoan. Bedezia. Hau Ziortza. Hau, Ziortza! Ilasiek esan baitu, asmatu beharko, eta taula guztia, Erromo Gasteiz denak zutik, 100 puntu!
Oier, komenia ustea, bestak beste errebotean aurrerik esartzeko beste talderen batek. Bai. Joritz, guazten denpora. Balantzaka, etxarri aranatzen. Ikurka makurka. Errena, Urguna, kulunkatu, zaraitzun. txonpelatu. Aholkatu, ondarroan. Esondu, Aipatu, alkizan. berritu, Ergela, mezkiritzen. lingirdea, Hornik eta... Zuzkidura. Ondo. Errebotean beste inork aurre har ez tezan eta Joritzek. Lasai. Hortarako nago nik. 100 puntu zuentzat ere. Markagailuetan 180 puntu ikusten ditugu Mai eta Ainoaren markagailuan. Saioa ziortzen, 70 puntu Joritz Oier 280 puntu. Saioa ziortza. Lehenbiziko saiotik aurrera egiteko aukera izan genuen Larri. Eta gaurkoan ezin. Bueno, Kontentu dena den? bai, gustora. Egia da, helburuetan, eta gaur ere berritu ditugu kontuak, urrun, bidaia bat egiteko asmoa zenutela, irla paradisiakoren batera, bueno, errepasatu ditugu Euskal Herriko uarteak, eta igual, hauetakoren batera joan da, konforme, Saioa ziortza urte berezia zuentzat, 2023, 50. urte hurren hori ospatu behar duzuelako, beste lagunen batzuk bialdu beharkora. Begira. Helburua betetzeko. Batozela bereik ere. Kuadrileko dana pasatu arte, eta batek zakua irabazi arte, mentxe gongora zegoen zain. Hau parazka! Animo, bigote! Aipatzen da tarte gaiaski, euskaldunok hitz gutxikoak garela. Neurtze ditula hitzak, bueno, miluze izeneko saio batean gaude eta ez gara bereziki hitz gutxikoak, baina aldi berean, polita da interesgarria hitz gutxitan asko ere esan daiteke. Niri asko gustatzen zen. Bai, polita, konzentratzea guztian nolabait. Eta hori bera proposatu nahi dugu aste honetako erronkan, Twitterren Txerrenek luzatutako proposamen bati, tiraka Txerrenek honela aipatu baitzuen. Idatzi terrorezko istorio bat, 3 hitzetan. 3 hitz soilik erabili da, eta ikusten duten moduan berak ere berea proposatu zuen. Tapia eta murga. Hori da bere terrorezko historioa. Ez dakit ilaski zuri baten bat bururatzen daizun, 3 hitzetan, hori da baldintza. Miluzen girotute? Adibidez? Antxon Kike da. Harinezi ere beldurtze, egia, gainera, Antxon Kike da. Bueno, horrelakoren bat bururatuko balitzaizue, partekatu gurekin, sare sozialen bitartez, aste honetako erronka hori baita. Idatzi terrorezko historio bat, 3 hitzetan. Antxon Kike da. Zerotik, hasiko gara. Neskak, zemuz? Bai, Ainoa? Ondo. Ondo bizilagun barriak orain? Joritz eta Oier, ondo, ezta? Bai. Ondo, ederto. Ba, mutilek, ederto aurrera eginda zerotik hasi, bigarren faserako. Bai, aipatzen da, askotan ez da, Ataun herri luzea dela oso, ea soka ere bizkanaga luzatzen hasten garen. Kasu honetan, Ataundarrekin baino, Mai eta Ainoarekin, definizio datoz, biok prest, lehenbiziko Mairentzat, bigarren Ainoarentzat. Guazen ba, denbora. Kontzeptu baten esanahia adierazten duen esaldia. Definizioa. Bai, saltxa guztietan dagoena. Bai, Ainoa? Perrejila, ez. Bai, baina, saltxa guztietan dagoena. Saltxeroa. Saltxeroa, hori bai. Animaziozkoa den arrain laranja ezagunaren izena. Nemo. Nemo. Txorien kantua. Txorrotxioa. Txorrotxioa. Kolpe zauri edo gaitz batek ehun organiko batean eragindako kaltea. Zauria, ez. Ebakia, ez. Ez. Kaltea bada. Kaltea, mina, pues, ke ba? Lesioa zen, lesioa. Egoera edo une larria. Kinka. Kinka. Testu bati buruz egiten diren azalpen eta oharren multzoa. Iruzkina. Bai, norbanakoak izandako esperientzia eta gertaeretako bakoitza. Bizipena. Bizipena, oso ondo. Puntuzko ehunez egindako jantzi maukaduna. Jertxea. Jertxea, zora harri! Definizioa. Definizioa jantzitan eraman. Sortzi, 80 puntu hau paneskak! Bai. Ondo diko alan kursigan. Ja, bizka bat look klasikoa eta bar. Bai, ondo. Bueno, zora harri, zeiru ditu, Ataundarrei, gaurko jertxea eta. Ondo. Oier, bueno.
Bale, Ez da konbentzituta geratu. Bai, beti ezin da, egunero ari gara, oier, beti ere ezin baita asmatu. Zuek egun asko egiten baituzte garraian, asmatze duzuen, arropekin eta bat. Joriz eta oier, txandaka definizioak. Ados? Guazen ba, denbora. Saskibaloiko baloiak kantxako lurraren kontra egiten duena. Botea. Botea. 18, 2 zatitan banatuta geratuko zaizun zenbakia. 9. Oso ondo. Uretan bizi den animalia ornoduna. Arraina. Arraina. Izateko modua edo era. Izaera. Kalea esateko beste modu bat. Karrika. Bikain. Jendaurreko jardunaldiak egiten diren gela handia. Aretoa. Oso ondo. Maztarik ez zuen ontzi harin luze eta estua. Gondola. Bai. Horia eta urdina nahaztuta sortzen den kolorea. Berdea. Zer da, hau, bikain. Lanbide jakin bati buruzko ezaguera berezia duen aditua. Teknikaria. Teknikaria oso ondo. Gehienetan, lauki itxurakoa den 100 zatia. Zapia. Bai. Etxegintzan paretak egiten eta konpontzen dituen langilea. Igeltxeroa. Wow, euskararen dialektoa. Euskalkia. Bai, zuhaitzez eta landarez ornitutako barruti itxia. Zuhaitzak eta landareak. Parkea. Parkea. Eta fruitu egira barat. Oso lemio. Amairu. 130 puntu hau pazuek. Erakustaldia. Eta hemen daukate beste definizio bat. Publiko zoragarria. Bilboko zorrotza institutua! Wow! Hau pazuek. Ondo. Danokadi. Publikoko guztiak, etxeko guztiak eta zeuek. Eroglifikoak datoz. Begiak zabal-zabal denpora. Oso gora bota du. Peter... Ez? Bai? Pantxapa. Ez? Panbelarri. Panpina. Panpina. Oso ondo. Bi aukera Peter Pan zegoelako. Peter edo Pan. Orduen, pan eta txapari pina askotan esaten diogu. Panpina. Ondo. Polita, Peter Pan eta... Suabe egon zen gurekin. Panpina txiki bat. Egia? Bai. Gogoan dut. Oso maitagarria. Bai. Bai. Eta joko eta lagunak eta... Bai. Hemen izan Kuadrilla ditugu. guztia. Bai, panpina asko. Ederto, neskak? Bigarren eroglifikoa. Prest, denpora. Zer izango zara handitan? Ele suitzailea, ele... Alderantziz? Suitzane... Suitzailea. Oso ondo! Suitzako bandera geneukanako, ele tartien, zuhiltza eta ilea. Zuhiltzailea, oso ondo. Maik esan nahi izan du, hile zuhiltza... Bueno, haunditan zer izan nahi duzu, bakoitza nahi duena. Zu, Mai? Bale, lasai. Galdetuko izu beste batean, Zago arazorik, Edo zer izan nahi zenuen, edo zein Ja. nahi duzu, orain denpora dagoelako. Ondo. Segi Venga, pentsatzen. hirugarren eroglifikoa, denpora. Nola geratu da berria entzutean? Mutu. Oso ondo! Behiak mu eta tutu baten bigarren zatia. Tu, mutu. Oso bizkorre, Bai. Bizkorregi aukera, demora pixka bat ere eman Ja, urrun etxeko, emango eta... pixkat. Zoragarri, 3 zuzen erantzun da, 80 puntu! Bale, Joritz, oier, beste beharko genuke, dinot. Erakustalderekin jarraituta. Hauek ez dakit pentsatu bote duten, handitan zer izan nahi duten? Jubilatu. Bueno, bidean zoazte? Bueno, oier, irakaslea da? Gimnasiako irakaslie. Ah, begira. Joritz, zuhiltzailea zu. Zurea zen eroglifikoa? Bai. Karo? Begira. Bakizu nola dirazi, zertan egite duzu lan eta etxan. Zera eroglifikoa eta... Bai, zuhiltzailea bada oso umetan eta oso estereotipatuta Bai. eta gogoko daukagun lanbidea. Nik ez neuken, txikitatik gero atorrizat, baina... Ja. Ondo, Aipatzen beharrezko hau- da, zuen lana be bai. Bai, claro. oso ondo bizi ote zareten, edo ez Oso dakit. ondo bizi. Ah, bai. bueno. Behar dan arte. Esan Ni horren zuen- oso- Bai, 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 oso- beti prest, oso beti aldena prest. uni horrena. Esan Bai. zuen bai. irakasleak, bestalde. Beroglifikoa, datoz. Dano prest, dator lehenengoa, denpara. Kalera atera dira. Bai. Inudeak, inude eta Bai, Hartzaiak. hartzaiak. bai, bai. Inu bat de, inude eta hartza-in-ak. Hartzainak, oso ondo? Elementu askokoa, eroglifikoa, baina... Baina irakurtzeko, Bai, oso ondo. Zora. Aldereroak eta gero, inudak eta Ja. hartzainak, donostien eta bar, inauteriak. Festa. Ondo. Bigarren eroglifikoa, denpara. Askotan irakurtzen ditut. Komikiak. Bale!
Mickey Mouse asko, eta koko erdiako Mikiak. Bale, komikizale? Ni mangazalea. Bai, Bai, pixkat. Oso ondo? Zer tituluren bat? Attack on Titan. Attack on Titan. Bai. Bai, Zapolita. Apuntatuko dugu. Ez da, Hori da kamiseta ez? Bai. Beira. Bai da. Ondo. Zapolita. 3. hieroglifikoa. Badator, denpora. Zer ikasi zenuen? Botanika. Oso ondo. Bueno. Ika. Ari dira, botanika. Oso ondo. Oso ondo, Oier, bereziki azken txapa honetan. Barkatu ez. Biak ere oso ondo, gora puntu. Zora, Harri. Orain, benak ere erne, esaldi biurriak baitatoz, Maita Ainoa, zorroztu betaurrekoak. Hori da, garbituta bai, ez da? Bai, Beti. hasi da beti. Orain bereziki. Bai. Ea lemiziko antolatzen dugun, biok prest, denbora. Bere, Bai, bere. bere kidekoen. Elementu. Ez, bere kidekoen. Aparteko. Ez. Ezaugarriak. Ez. Kalitate. Ez. Aldean. Aldean, bere kidekoen aldean. Elementu. Ez. Preziatua. Ez. Kalitate. Ez. Ezaugarriak. Ez. Aparteko ezaugarriak. Aparteko. Ezaugarriak. Ez, aparteko. Ezaugarri. Ez. Kalitate eta ezaugarriak Eta dituen ezaugarriak elementua da. Elementu? Ez. Hitz bat falta ditaigun? Preziatua da. Elementu preziatua. Bueno, entzun dugu. Oso Ai. ondo. Bueno, entzun dugu ezakit entzun dute duten. Bota egin dute, baina. Motorrak beratzeko oso ondo etorri da. Hori da. Bale. Motorra berotuta, segi ezagun aurrera. Bokalekin orain, biak prest. Demora. Hauek, Ez da A, E, ez da E, I, ez da I. O, honek, O, H eta gero beste bokal bat. oiek, Oiko. Oikoa. Oikoa. Ez den. Dena da. Dena. Ez, oikoa ez dena. Edo. Oikoa. Oiko. Bai? Oiko ez dena edo, oiko. Gauzetatik. Zetatik. Oiko. Hartu honek ere manga kutsu bat. Oiko. Bokalekin lanak. Bai. Ia hirugarren esaldi antolatzen dugun, bai? Bega, ba, demora. Lore, Lore. solte, Ez, lore. Ezagun. Honi. Ez, Bati. Bati. Izena Ez, ematen. lore ezagun bati. honek, Ez, Hitz. ez. Izena. Ematen. Ematen. Dio. Izena. Izena. Hitz solte honek. Izolte honek hori bai. Bale, neskak. Eta loreak zuentzat. Kostata. Ebarrirako gimnasiora eta joan behar genuela, ba, oso ondo. Hementxe Etorri daukagu, biluzera. hementxe daukagu. Bai, hau bai dala kirola egitea. Eta behin asmatzen hasita, urrengo ere bai. Bokalak. Guazen, demora. Berezko gorputzean. berezkoa, Berez, beste bokal bat, Bereziak. bereziak, Bereziki gorputzean. Gorputzean. Edo jantzietan Edo eraman. jantzietan, eraman. Oi. Dena. Oi. Da. Ez, oi. duen, Ez, bokal bagarra. De. de, Ez da, den. den, Balio handiko. Balio handiko. Apaingarria da. Apaingarria da, hori bai. Bale. Bi, oso ondo, 60 puntu, neskak. Lore ezagun bati ematen dio izena hitz solte honek, arrastosona hau, bereziki gorputzean edo jantzietan eraman ohi den balio handiko apaingarria da, zer da? bitxia. Bitxia. Bitxi lorea, esate baterako, ikus dezagun. Oso ondo! Komodina! Bikain. Oso ondo. Bai, komodinak ere bitxi itxura duelako. Oso diziratxua, urreko lorekoa. Badakiluzeko bitxietako bat. Zalantzari gabe. Urrea balio baitu. Ioritz eta bier. Beste hainbeste lortuko bagenu. Bai? A ver. Atauneraino luzatu dezagun, soka hori. Esaldi biurria batoz. Denbora. Horrela, Ez? Bere Ez? Bota? etengabe, Etengabe. bere Bere buruaz. hitz egiten. egiten. Ari denari. Horrela deitzen Ez? zaio. Ari denari? Deitzen Deitzen zaio zaio horrela. horrela. Deitzen zaio horrela hori bai. Vale. Vale. Nola hasi zareten ikusita, ez, hauek ez dute, ba, gero bai, Martxa hartutakoan ordu amai. Bai, orain bai. Zebre buruekin berbetan egoten zara? Bai, etengabe. Bai, nire bai. Isildu daitezela, hotxak, neze. Bokalak orain, denbora. herrira, Ez da, a, eta beste bokal bat? aurrari, Aurrari, edo, ama, ez da, a, ume txikiari erreferentzia egiten dio. Erreferentzia egiten dio. Apa. Oh. Ze politxo. Ume txiki.
Besteenak batez ere. Esango nuke, baina txiki. Bai, hori da. Zer bolitxe. Hirugarren esaldia, antola ezagun hau ere. Mutilak, demora. Aurrek. Ez? Jostatzeko. Jostatzeko. Aurrek Ez? duten Jostatzeko. panpinari. Horrela, deitu. Oi diote aurrek. Oi diote aurrek. Bale. Bide ona hartuta gainera, Osatuko dugu, ariketa? Lautik lau, ea ba, bokalak, demora. Bokal batekin hasi? Eza, Ire. Eza, ire. Iri. Iris. Irisaren ondo. Irisaren. Erdian. Erdiaren. Erdiko. Erdiko. Beltze borobila. Etzen no, Iru. 80 puntu. Hori bai. Irekidura hori bai, oso no? Etengabe bere burua hitz egiten ari denari deitzen zaio horrela, aurrari edo ume txikiari erreferentzia egiten dio, jostatzeko panpinari horrela deitu diote aurrek, begiko kontuak bentzun ditugu, zer da komodina jokoan? Ninia. Ninia, ikus dezagun. Oso ondo! Ninia. Gazteleraz, lanik eginez eta ikasten ez zuen ari ere ala esaten zaio. Gaur lanak denak izango ditugu, Sokatirara goaz, Maik eta Inoak 230 puntuta komodina, Ioritzek eta Oierrek 310 puntu eta komodina. Batze ondo, hemen puntu asko dagoelako bat abestiri lapurtzeko, da dirutxu asko jokoan. Ia zer gertatzen den, Sokatirara goaz. Neskak, zeurekin hasi. Azteko prest? Bai. Ba, denpora. Martxoko zein egunetan da azken buru ohikoa krema katalana? 28. 19 aitaren egunean. Zer da arpidetza bat egin duen pertsona? Arpideduna. Osondo. Ioritz Oier, zeuen txanda, denpora. Zenbat estatuk sortu zuten Amerikako Estatu Batuak? 13. Osondo. Neskak, denpora. Zein fruta izan ohi da pizzako osagai gisa, eztabaida iturri? Pina. Osondo, anana edo pina. Mutilen txanda denpora. Zein ibaik zeharkatzen du Durango herria? Nerbioi. Ibai Zabal, nondik izurtzen da laba? Sumenditik. Osondo. Nesken txanda? Neskak, denpora? Zein gimnasta errumaniarrek jaso zuen lehenengo aldiz 10ekoa Olinpiar Jokoetan? Paso. Nadia Komanetxik, zein da itsasberaren kontrako fenomenoa? Jasbora. Oso ondo. Mutilek, denpora. Zein estatutan dago Europan iparraldeen dagoen hiriburua? Estatu bat. Noruega. Islandian. Zein ospakizun erligiosori ematen dio hasiera erramorgunak? Santui. Oso ondo. Soka batera eta bestera. Ez dago inorremen barkatzeko, aldea badago, ala abiatu garelako, baina 74 segundoren faltan, oraindik ez dago erabakita Maik eta Inoa, animo, eta komodinare hor dago, argi. Neskak, denpora. Ego Amerikako zenbat futbol selekziok irabazi izan dute munduko futbol txapelketa? Bat. 3. Bizkaiko zein herrik jarri du eskultura bat emakume baserritarra komentzeko? Gernika. Gernikan, oso ondo. Gernika Lumok jarri du. Mutilek, denpora. Ze koloretakoak dira gorostiaren fruituak? Gorriak. Oso ondo. Neskak, denpora. Komikitako zein pertsonaiak esaten zuen erromatar hauek erotuta daude? Asterisek. Ubelisek. Zein euskal dantzatik hartu zuen izena Tioteronen semeak taldeak? Paso. Aurreskutik. Ahozko literaturan sasi guztien gainetik eta ze guztien azpitik ibiltzea doikoa? Laino guztien azpitik. Oso ondo. Eta hala gabiltzago ere, Sasiak eta lainoak denetik gaurkoan, momentuz nabarmen aurre hartuta, Ioritz eta Oier ataundarrak minutu erdia besterik ez, eta komodinak oraindik ere bi aldetan erabili gabe. Mutilek, denpora. EITB-en agertzen den ze sukaldarik du Astelena izeneko jatetxea Donostian? Ez. Beste abokadosekok. Denpora aurrera doa? Ander. Paso. Ander Gonzálezek, zein da munduko futbol txapelketa gehien irabazi dituen emakumezkoen selekzioa? Komodine. Estatu Batuak. Oso ondo, Erabiltzeko baitago, eta ondo erabili duzu,
Ander González. Hori da, sukaldari handia. Eta denborak gehiegi galdu baino, ikusi duzuen moduan, askotan hobeto paso egitea, edo muturreko kasuetan komodin erabiltzea. Maita Ainoa, zuek ere beste egiteko aukera daukazue. Guazen eskak, denbora. Zenbat soka zeituen Iparragirreren azken gitarrak? Komoina. 6. Denbora, mutilek, zer da zure amaren aitona zuretzat? Irretona. Ondo. Neskak, denbora, nola esaten zaio jatorriz Japoniakoa den olerki motari? Aikua! Aikua! Eta gaur ikusi dugun sokatirak ere merezi lezake aiku bat, horrela batean ez da torkit bat ere. Baina zoragarri, Maik eta Ainoak 214 puntu, Ioritzek eta Oierrek 326! Neskak! Ze erakustaldi programatik programara eta aurrengun beste bekin egoteko tarte hartuko dugu, hau pasuek! Oikote, animo! Azte sokatira, Eta puntuak lapurtzea ipatuta badago esamolde bat ere, Ataunen, nola da? Ataungok zeaman. Ataundarrak zeaman. Egunez ikusi eta gauez zeaman. Gauez eraman, ba hori egin dute, Egunez miluze ikusi eta gauez puntu guztiak eraman. Zehazki Ioritz eta Oier finaleratu baitira 326 punturekin, 326 euro dagoeneko poltsikoan. Zaraztek? Ez da txarra, baina asko zobe ere izan daiteke, gaur zakuan jokoan 9.402 euro. Ioritz, Oier, irakurtzaletasuna? Oier, irakurtzezu. Denbora gutxi. Segun zer. Segun zer. Erantzun hona da. Bai. Zinema zaliek? Bai. Piskat. Bai, erto. Gero badakigulako batzutan irakurtzen ditugun liburu zoragarri batzuk, pelikula bihurtzen dira, eta horrekin egingo dugu jolas. Ea zortea dauen, zakoaren bilagoaz. Gaurko eremuak. Zinemaratu dira, zinemaratzekoak dira, ez dira, zinemaratu. Ondoren azalduko diren ipuin, novela eta sagak, zinemara edo telesail formatura eraman diren, eramatekoak diren, edo ez diren eraman, asmatu beharko duzu, Sortean. Greskosko. Amaren eskuak. Eskuak, zinemaratu dira. Nik uste bat. Venga, ba, ez nik ordu. Bai, ema. Zinemaratu dira. Amaren eskuak. Zinemaratu eta 33 eskil. Nik ez dut zengo, nik ez. Nik ez. Venga. Esango dizuet, liburuen izenak esaten gabiltzela. Ja. Bihotz handiegia. Venga, baiet. Nik baiet esango nik ez. Venga, ba, ez daukut ideik. Amaiur bat urtero. Maiur bat urtero. Bate magarri barko jau. Bai, ba. Venga. Zeru horiek. Zeru horiek. Ez ez jarriko jau. Venga, ba. Inventatzen egeiun, Faith. Faith, seguro baiet. Bai. Venga, ba. Venga, ba. Egun metro. Eta azkena, Egun metro, bai. Egun metro, bai. Zemuz, Desastre. Euskalo. euskal literaturaren oinarria duten lan zinematografikoak galdetzen ibili gara. Batzutan pelikula edo liburuaren izen ezberdin izan daiteke, bestatzutan berdina. Ia zertatu den. No. Ramon Saizar Vitoria, 100 metro. Ikusita, irakurrita? Bai, baita bai. Baita bai. Bai. Zinemaratu da orduan, ikus dezagun. Osondo. Ze ikusi zuen bestela, Oierrek. Eta jazta, hoxe den bakarrik seguro gendikoena. Alfonso Ungria zuzendariak ekarri zuen, zinemara hain zuzen Ramon Saizar Vitoriaren lan itzaltxua. Patxi bizkert, tartean.
Ai, ez dakile baten azken neumetro horiek. Karmele Jaio, berea da amaren eskuak. Zoragarria. Zinematu da? Hori da, Karmele Jaioren izen bereko eleberrian oinarritu baitzuen Mireia Gabilondok bere bigarren film luzea 2013an. Hortxe ikusten dugu Lander Garroren azken liburua, Faith. Zinemaratu dela, esan duzue. Zuzena da? Ez. Hogeita amairu estilmiren gorrotxategirena bai, zanpaiak, zeru horiek bai, atxagarena, bihotz handiegia, Eider Rodriguezen lan zoragarri hori zinemarazekoa da, eta Amaiur bat urtero eta Faith ez dira zinemaratu. Eta barrezka, Ioritz eta Oier ez baita finalik diziratxuena ere izan, baina azte saioa, 326 euro ja poltsikoratuak, eta erne, Ioritz eta Oierren abenturak, Laster, zinemareto honenetan. Miluze meintzat bai, Miluzeko pelikula kalera jarraiteko du! Hurrengo arte, agur!